Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri azokan gaur saioaren arratsaldeko ediziora. Durangoko azokak 3. eguna du gaur, eguraldi aldetik egun goibela. Baina bestelakoan animatua oso izan ere milaka eta milaka lagunek egin dute bat gaur hemen, landako gunean eta baita azokaren gainerako 8 guneetan. Ere eta guk datozen minutotan txoko guztietan gertatu direnak, gertatzen ari direnak eta gertatuko direnak gerturatuko dizkizuegu eta gaurko saioa hasteko liburu bat hartuko dugu. Izpide hitz-joku bat izenburu duen liburu bat nolabait esateko Eusklabu Alaiak du izena. Liburu honek, liburua bai, baina zehatzago esateko eleberri grafiko bat da, eta gurekin dugu beronen egila honezkero aurkezpen gehiegi beharrez duen Asisko Urmeneta. Asisko, arratsalde on, ongi etorri. Mil esker. Bueno, hoxe da zure azkenengo alea, Eusklabu Alaiak izeneko hau. Liburu honen inguruan ezer entzun ez duenari, nola azalduko zenioke labur-labur, ezer jasotzen den bertan, zerren inguruan hausnartu nahi esan duzun bertan, zein den pixka bat jarritu duzun hildoa liburu honekin? Bai, niretzat izan da, nola erran, hainbeste hitzen artean ari garela, eta batzutan kontzeptuak abiatzen direla eta martxan ematen direla, hitz horien atzean zer dago. Hortarako irudia bezalakorik ez da, eta gina izan dut olako parodia satiriko bat, Euskaldunon egoera nolakoa den egiazki. Gainerako hitz haundiosak kenduta, irudiz, manera bortiz batez, nahi baldin bada edo zuzen batez, parodia, karikatura bat, karikatura satirika bat. Eta abia puntu moduan novela ezagun bat hartu duzu edo oinarri moduan, ez da, Robinson Crusoe? Ez dut entzun barkatu. Abia puntu moduan novela edo eleberri ezagun bat hartu duzula, Robinson Crusoe, pixat hortan oinarritu zara. Bai, horrek erresten du, hasiera batean ez dela esplikatu behar inori non gaude, nor den nor eta hola, mundu guztiak ezagutzen du Robinson Crusoe, eta orduan horrek eman dit aitzakia karikaturizatzeko gure burua. Nola gure Irlan garela, kanpotik etorri dela Robinson, gure zibilizatzera eta gure kolonizatzera, eta nola mendekotasun harreman bat garatzen den, mendez mende, eta orai da eguna, oraindik hor gaudela mendekotasun horretan. Behar bada ez da hain argi, hain nabarmena, baina horrengatik interesatu zaineri karikaturaren bidez hori islatzea. Ez dakite novela grafiko honetan, gaurkotasuneko kontuak esartu dituzun, historiari leku egin du diozun, pixat guztitik duen liburuak? Oso berez, atera da prozesu guztia, eta lehenagotik ideiak nituenak eta, baina bestetik ere aktualidadeak agindurik sartu ditut kapitulo berriak. Orduan humorea badu, aktualidadea badu, historia pixka badu, eta gehien bat satira. Hori da, satira, ez dakit Euskaldunok oso ondo hartzen ditugun parodiak, satirak, karikaturak hori nabaritu duzunzuk urte hauetan guztietan, nola jasotzen ditugun geure buruari esaten dizkiogun horiek? Bueno, hor bi gauza daude. Batetik, erran izan zaigu, irri egin behar digula gure buruari, sanoa dela, eta hori guztia. Ni guztiz ados nago. Batetik badakigu espainolek nola ikusten gaituzten, eta frantsesek ze karikatura egiten diguten ere bai. Orduan, karikatura horren gainean eztabaidatzen hastean, niri ez zait praktikoa egiten. Normalean beti auzoen artean, beti izaten da, italianoen nola ikusten dituzten alemaniarrak. Eta alemaniarren nola ikusten dituzten. Orduan, biziko aldiz nik egina izan diot gure buruari karikatura zorroz bat. Eta satira, erraten den bezala, satira azken finean da humore klase bat boterea salatzen duena. Eta hori ere interesatu zait. Eta azkenik parodiaren definizio posible bada, nabarmentzea agerian dagoena. Zerbait existitu egiten da, eta zuk egiten duzu horren karikatura erakusteko hor dagoela eta analizatzeko beste manera batez. Horren Euskalduno badugula premia larria, karikatura, parodia, satira egiteko, eta irri egin egiteko. Baina guk gure buruaz. Gero besteak ere kritikatuko ditugu. Baina besteen kritikaren araberako hildotik segitzen niri zait interesa.
Berela jarraituko du Asisko, liburu honen inguruan hitz egiten, oraintxe baina kiku bat egin behar dugu, taupaka, argitaletxearen postura izan ere, bertan 4 disko berri aurkeztu dituzte aurten, 2017ko guztaren barruan, eta disko horren egiletako batzuekin dago, Amaia Txintxurreta nire lankida Mr. Pongo band taldekoekin hain zuzen ere. Alaxe da Mr. Pongo band taldeko 3 lagunekin gaude hemen taupaka elkartearen estanean. Duela urtebete inguru sortu zen gaur egun Mr. Pongo taldea osatzen duten taldekide horiek, eta euren lehenengo diskoa argitaratu dute, eta hementxen azokara etorri dira euren estreinako lan hori aurkeztera. Zelako disko aurkituko dugu Mr. Pongo band taldearen, zelako disko aurkituko dugu? Bueno, denetarik daukan disko bat da, oso musika funkia, eta dantzarako balio duena, eta horren gainetik rock and rolla, eta badauka bai reggae pila bat ere bai, hori bihotzen dara malgulako, eta eta denetarik topatuko da, así que gozatu, deskargatu, entzun, erosi beharrezko bada ere bai, eta seguro gustatuko zaizuela. Hemen disko hau eskuartean izan aurretik baina horre estudioan sartuta egon behar izan zarete, zela joan ziren grabazio horiek, non egon zineten grabazio horiek egiten izan ere estudioan bai, baina etxeren batean ere ibili zarete, ala? Bai, izan da nahiko, kasero izan beharrean, baina berez diska gehiena grabatu dugu Arrigorriagan, 54 estudioetan, poligona, Marti Hartu poligona horretuko izan hori, baina zatitxo batzu bai Ikerren etxean behar izan dugu, denbora kolaborazioak eta denbora kontuetan badan enkajatzeko azkenean holan izan da, baina ondo pareu da azkenean, Etxeko disko bat. Etxeko disko bat. Eta etxeko disko honetako lehen singela, Fight the Power izaneko kantua ez da? Nolako kantua da hori? Bai, Fight the Power du izena, beti egiten du mofa Fight the Power, boterea borrokatu. Kantu... ez dakit. Kantu ona, potentea, pizkal garratxa eta... ez dakit. Uste, jendea ondo hartu duela, eta nahiko kantu potentea, rapeuta, eta geure arlokoa. Gainera zer esan behar zenuten hemendik? Bai, ganea topokideen Gorka Zuaiaren kolaboa dugu abestian baita, eta horrek emandotze are indar gehiago eta lagungarria eta oso postena beragaz lan egitearen, benetan. Oso posgarri zen da bere lana, eta bera gelditu dela uste dut, da kolaborazio politi izan da, oso polita. Gorka Zuaia orduan kolaboratzaileetako bat, baina ez bakarra, izan ere gehiago ere izan dituzue diskoan, ez da? Diskoa zabaltzeko Anele Garreta daukagu, abeslaria bera ere bai, eta ahots oso fina daukana, eta gero hor artean ere badago Glaukomako Juantxo, bere ahots potente horrekin, txikantuen ere bai, eta maravilloso, nik uste sonoridade diferenteak ematen dutzela kolaboratzaile bakoitzak, eta aberastu egiten duela gure lana, pilo bat. Hemen eskuartean daukagun zuen lan hau, bihar zuzenean ahotsenean aurkeztuko dute, arratsaldeko 7:00 prest, hemen Durangoko azokan eskainiko duzen kontzertu horretarako? Bai, alaze da, bihar 7:00 hemen joko dugu ahotsenean, jendea gonbidatzen du hurbiltzera, eta ziurtazten du espektakulo ona, eman dugula, showa segurau, eta ondo pasatuko dutela. Indarra erakutsi dugu eta potentzia horre atoki ganean seguru. Vamos, nik kriston gogakin hau ganera etorri behar izan Austriatik, a tomar por culotik etorri naz bakarrik kontzerturako, así que mesedes jendi, etorri behar sari, Etorri behar sari, I need you. Venga, gonbidapen horrekin utziko zaituztegu, bihar ahotsenean Mr. Pongo band musika taldea arratsaldeko 7:00, beraz ez galdu, Bai, kontzertu emateko Austriatik etorri badira, ezin dugu ezetzik esan, bihar hortxe gongo gara. Guk Asisko urmenetarekin jarrituko du bizketan, Asisko. Esan behar da, novela grafiko potolo xamarra irten zaizula, nahiko horri aldeko puru aldetik eta, ez dakit pentsatu, idatzi, marrastu, zenba denbora hartu dizun proiektu horrek? Normalen erraten da, album bat egiteko, 9 hilabeteko haurdunaldi bat izaten dela. Eta ororen buru nik uste olako zerbait izan dela, 9 hilabete. Eta ez dakite marrazkiek hitzez azaltzeko zailak diren kontzeptuak egoerak azaltzen laguntzen duten zure kasuan? Bai, nik uste dut dela gure lana pixka zuena bezalakoa, irudia eta hitza. Biak ongi kombinatuzkero lortzen alda sekulako mezua. Hori lan bada eta erronka bada. Batzutan, igual, letra gehiegi ezartzen dugu, irudi sobera gutxi, edo aldrebez. Netzako 2 makulu dira,
nik nire burua espresatzeko eta gustore ibili naiz. Nik uste lagun batzuk erran eta konfiantzazko lagun batzuk, eta hori zerbait da, erraten zuten ongi, uste zuten testo gehiago sartuko nuela eta beldurtuak zeudela. Eta ikusirik ez dela hainbeste tekstu, irudiek batzutan esplikatzen dutela, netako, bueno, aprobau bada. Irudialdetik bada garapenik edo betiko asisko aurkituko dugu, betiko zentzu honean esan da, Mil esker. Bai, bueno, betiko distorsioa, betiko karikaturak, eta gero gozatu du zen aspaldiko partez hartu baitut papera, borragoma, arkatza, eta gustore ibili naiz, barrazten, aspaldiko partez, eta gero hori bai, gero ordenagailuan sartu eta tratatu. Baina ez da izan, azkeneko lanetan bezala, zuzenean Photoshopa eta hola. Paperaren indarran etako importantea da, eta hola ibili naiz. Gero teknikoki, pixkat geixo sartu naiz, itzal eta tramak eta gauza ditan, gauza basiko bat. Bueno, esan dugu beraz, hortxe dagoela, Eusklabo Alaiak izeneko liburu hau. Entzun dizut gainera, aurreko elkarrizketetako baten, desiatzen zen dela Durangon aurkezteko. Pixo bat, jendeak irakurtzeko, ikusteko, eta feedback hori jasotzeko, ez dakit, nolako izan den orain artean, Asisko? Bai, ederra, gure lana oso bakar lana batzutan aspergarri izaten da. Bere buruaren aurrean, paperen aurrean, orduak eta orduak. Eta hemen berriz, pixkat erantzun inmediatoa izaten dugu. Batzuk irakurri dutena, eta orduan beren ustea plazaratzera edo konpartitzera eta etortzen direnak, eta beste batzuk erostera, eta orduan galdetzera nola izan den, netako hori ezinbestekoa da. Zerbait ona baldin badu Durangok, nik uste hori dela. Zuzeneko tratua, egilea eta interesatuarekin. Euskal Herrian dagoeneko gozatu dezakegu liburu honetaz, eta Katalunian ere laster egingo dut, ezta? Bai. Hori San Jordi feriarako, hango Durangorako, aterako da katalanez, eta ari gara, behar bada frantsesez eta bretoieraz. Bi horiek aski aurreratua daude, eta ikusiko dugu denboraekin. Bueno, esan dezagun ikusleren batek liburu honekiko interesa badu, gure berriak izeneko estanean aurkituko duela, eta zu gaur eta bihar ere, antxe egongo zarela, ez da, oraindik ere? Bai, horixe bera, eta gure berriak hori talde bada, edabide momentuz internet ez da ibiltzen den edabide bat, eta helburua da indarra egin dezagun independentziara buruz, ireki ditzagun lehioak eta zubiak eta gure artean, eta joan gaitezke egiazki helburu argi horretara. Horan oso talde plurala da, ni bezalko agitatzaile bat ere eman didate aukera, nik nahi nuena bat ere gainetik egon gabe fiskalizatzen zer egiten nuen, eta izugarri gustora zen, askatasuna eman ezkero lan baterako, nik uste azkenean produktuak irabazti egiten du eta transmititu egiten duzu nahi duzun guztia. Bueno, esan dako, bihar ere antxe egongo zadela, gure berriaken postuan, Asisko Urmenetaren Eusklabo Alaiak izeneko liburu horrekin. Asisko, eskerrik asko, eta ibilbide oparo izan dezala liburu honek. Mil esker eta gauza bera zuei. Eskerrik asko, gero arte. Esan dizuegu gaurko honetan ere uraldi txarrari aurre egin, nagikeriak alde batera utzi eta milaka lagun etorri direla ona Durangora, Durangoko azokara eta Amaia Txintxurreta horiektako batzuekin dago. Alaxe da Txomin, kasu honetan, Jabirekin nago, Kortezubitik etorri da, Gernika inguru hortatik. Jabi, zer moduz doa zuretzako gaurko eguna? Edarto, jente asko, giro ona, da edarto. Goizetik etorrita edo? Ez, untxatzaldin etor gara, lauretan. Eta zer da egin duzuena? Konpratxu batzuk, da bueltatxu emon, da ondo. Konpratxo batzuk, horre erosketaz beteta ikusten dugu hemen poltsa, zer da erosi duzuna, Jabi? Aber, erakutsi guri. Hemen untzako CD-bi, gero librotxu batzuk, honek libruek, honek 3 librok, da, bueno, ondo, honek 3 librotxuek, bai. Ja, ideia garbiekin etorri zara, liburu hauek, disko hauek nahi ditut. Bai, haize beti etorte gara, da, gero hauze beroz dut, hauze liburu bai, da, honizek. Begira? Bai. Eta guztiak zuretzat, ingurukoendako? Ondo. Bai, zuretzat. Bai. Eta, ja... Da, untxe etzerantza, inguz konprak eta etzerantza. Baina gustura orduan, ez da? Oso ondo. Urtero tortzen zara? Bai, urtero tortzen ez, bai. Urtengo ere? Beste urte bat, da turrutin be, espero etortia.
Primeran, Javi. Bai. Baia ikusten garen, eskerrik asko, ondo jarraitu. Eta hementxe daukagu beste kuadrilla bat, gazte kuadrilla bat, hemen erdien ipiniko naiz. Hauek Larrabetzutik etorri dira, eta zuek ere eskuak ez dituzue utxik, komentatzen zer da erosi duzuena? Pedagogia sistematikoan inguruko aldizkari bet ikasik atera dauena. Eta gero baletzu gabi. Nun hartu dituzue horiek, izan ere... Oso parituten landatuteko gero soloan. Eta goizetik, arratsaldean etorrita. Bai, goizetik etorri gara egun pasa. Hori, ointze azoka goiz begituten ia zer erosi, hori. Ideia garbirik ekarri duzue zerbait erosteko, ikusten ari zineten einan joan zarete zerbait erosten? Bai, oin erosiko gu igual arka sozialen eta berritzarraken diskoa. Bai. Ikusi dituzu eurak? Ez momentuz ez, ointxe goaz, bai. Eta sinaduraren bat, argazkiren bat ateratzeko asmorik bai, edo... Bueno, hurbil ikusten baguzen berri txarrakekoak edo igual firmetia esan txarteko horriko, baina ez dakigu. Eta ez dakite, kontzerturik ero ikusi duzuen, entzun duzuen ahotsenean, edo hemen landako inguru hontan ibili zareten? Atzo Platerunan arka sozialen kontzertu ikusi gendun, eta gero bierre Mr. Pongo ban ikusiko dugu ahotsenean. Begira, oraintxe bertan elkarrizketatu ditugu gainera Mr. Pongo bandekoak, bai hoxe? Bai, bierre etorriko gara ikusten. Orduan, egun bat nahikoa ez, eta 3 egunetan behintzat bai, aurtengo Durangoko azokara? Bai, atzo torgin atzo, gaur eta bi ertorko gara be bai. Ezin da utxik egin Durangoko azokara? Ezin da. Hurbiloa gauzen alba da, etorri behar da. Bueno, txomin ikusten dugu, hemen Durangoko azokara aurtengo honetan etorri direnak ere gustura dabiltzala, hemen ikusi eta, hemengo kultura honez, lurraldearen kultura honetaz gozatzen. Bai, ikusi dugu, jendea gustora bilela eta badabilela batera eta bestera. Eta esaterako askok kabiara egiten dute digitalaren plazara. Gaur egun, zerbaiten inguruan gehiago jakingura dugunean, askok Wikipediara jotzen dugu informazio iturri moduan, eta esan behar da gaur kabian, Wikipedia eta Euskal Wikilariak izan direla norabait ere protagonista, bestak beste, horrelako ekimenengatik. Esker. Kabian gaude Euskal Wikilarien elkarteko 2 kiderekin, izan ere Wikipedia eguna ospatu dute hemen kabian. Zer da, nolako ekintzak egin dituzu pixka bat Euskal Wikipedia ezagutzera emateko? 2 eratako ekintzak, batetikan Wikipedia tailerrak antolatu ditu, goizian bat, toain atzaldian ningo dugu beste bat, eta Wikipedia tailerretan jendeai urreatzen da nahi, erakutziko iseu, zer da Wikipedia, nola funtzionatzen duen, oinarrizko edizio arauak eta ordenagailua aurrean jarri eta tailer praktiko bat egin dugu goizian bat, atzaldian beste bat. Eta gero horrekin batea, Euskal Wikilarien kultura elkarteak esku artean dauzkan 2 proiektu handixenen berri ere eman nahi dugu. Goizian Wikiliburutegilei buruz haitxu gehizketan eta baina atzaldian Galderrek hezkuntza proiektua azalduko du. Galder, zein da hezkuntza proiektu hori? Hezkuntza proiektua da azkenean Wikipedia erabiltzen duten asko ikasleak dira. Eta ikasleek behar dute euskeraz eduki beraiek bilatzen dutena eta beraiek jakin nahi dutena kalitatez eta hizkuntza egokiz eta edukiz nahiko, ez? Eta hori egiteko Wikipedia bezalako proiektu batean dela azkenean auzolanean funtzionatzen duena, nahi duguna da hezkuntza komunitatea inplikatu artikulu horien sorreran, ez? Bai unibertsitateak, baita instituto batzuk eta batez ere hori 12-16koek dituzten behar horiek asetzeko, orduan hori azalduko dugu orain hementxe eta hori da helburua. Zan ere, zeuk esan dako, ez da, auzolanean egiten da, sortzen dira edukiak Wikipedian, erraxa da, bertarako eduki horiek sortzea, guk daukagun informazio hori Wikipedian bertan jartzea, ondoren beste pertsona batzuk informazio hori eskura eta euskaraz izan dezaten? Bai, zaila ez da, eskatzen du tarte bat hartzea, denbora bat hartzea, baina zaila ez da edozeinen eskura dago, eta gaina Wikipediaren leloa hori da, ezta? Edozeinek editatu dezakeen entziklopedia izatearena. Eta gustura zaudete, gaurkoan izaten ari zareten harrera horrekin, jendearen gandik jaso duzuen erantzunarekin, ez dakit galdera askorekin etortzen diren ona herritarrak? Goizak esan lasaia, liburutegiena ondo, jendea etorri da,
Gero tailerra egin dugu eta izan ditugu hemen 5-6 pertsona pasa dira, pixkatik hasi nahi zutenak, eta bere arratsaldea nola doa, momentuz orain 3:30, oraindik jende gutxi dago azoka, baina bere animatzen hasten bada, espero dugu baietz. Hementxen, kabiaren aurrean gaude, baina hemen ondora joango gara izan ere, bertan fotokol moduko bat ere jarri duzue, eta azaldu iezadazue, zertarako gaurko honetan fotokol hau. Bai, xeri hemen. Ia ba? Bai? Fotokol honen helburua da, Durangoko azokan dabiltzan kultur sortzaile eta jende ezagunen argazkiak ateatzearena. Ze gertatzen da Euskal Wikipedian? Artikuluak izan desente dauzkagula, baina askotan argazkiak falta ditugu. Eta Euskal sortzailei buruzko artikuluak argazkiri gabe nahiko pobre gelditzen dira. Orduan montatu dugu estan txiki hau hemen, sortzaileak animatu eta bertatik pasa daitezen, argazkia atea eta gero guk iluntzean igoko ditugu Commonsera Wikipedian erabili ahal izateko. Beraz, ez dakite dei egin nahi diezuen, ona gaurkoan etorri diren, idazle, musikari, sortzaile guzti, horiei guztiei, ona zuen fotokol honetara etor daitezen, ondoren Wikipedian argazki eguneratuak izan ditzagun? Hori da, bai, hemen idazle asko, sortzaile asko ari dira beraien lanak aurkezten, eta promozionatzen, eta azkenean argazki on bat baino oso berik ez dago, promozio hori ere egiteko eta beraien artikula egoteko, jendeak ezagutzeko eta jakiteko, musika talde honetakoak hauek dira, edo idazlearen aurpegia hau da, hurrengoan datozenean ere sinadura eske jakiteko hor dagoela, eta animatzera batez ere hori hemendik pasatzen diren guztiak, 2 minututan argazkia egin eta gu ja badaukagu eta igotzeko aukera daukagu. Mezu horrekin geldituko gara, hortzen badakizu, sortzaile, musikari, idazleok hementxe duzuela aukera zuen argazki horiek ateratzeko, ondoren Wikipedian argazki eguneratu horiek izan ditzagun guztion eskura, mila esker bioi eta ondo joan dadila. Gernika bombardatu zutenetik 70 urte bete dira aurten eta hain zuzen ere Gernikako bombardaketa du gai nagusi ondoren izpide hartuko dugun liburuak La Verdad Alternativa, 30 mentiras sobre el bombardeo de Gernika du izena eta beronen egilea dut nirekin Xabier, Irujo Nevadako Reneko Unibertsitateko Euskal Ikasketen zuzendaria. Berarekin hitz egingo dugu gezurra hauen jatorriaz eta baita ondorio, ez ere, Xabier, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Gezurrak hartu dituzu beraz izpide liburu honetan, Gernikako bombardaketaren inguruko gezurrak, baina zeinek kontatutakoak? Gezurra sortzen da bombaketarekin batera. Nolabait esateko, esan dezakegu bombaketaren parte bat dela gezurra. Azkenean, aile bazekiten egindakoek, Frankon rebelde horiek, hegazkinek bota zituztenak Gernikaren kontra zer egiten ari ziren, eta horregatik gezurra ere esan bertzutela. Eta horrazten da. Azkenean, gezurra agintea da. Frankok emandako aginte baten ondorioz, osatu zen sare hori, gezurretako sare hori. 30 zerrendatu dituzuzuk liburuan, guztiak azaltzeko ez dizute eskatuko, Xabier, baina zeintzuk dira nagusienak, handienak, kaltegarrienak, akaso? Nik uste gezurrik nagusiena dela, hau nagusi eta lehenengoa, Gernikako bombaketa etzala gertatu. Frankok agindu zuen apirilaren 27an, bombaketa gertatu eta 7 ordu geroago, Gernika etzela bombatu adieraztea, prentxan, eta ez bakarrik Espainiako prentxan, baizik eta Alemania eta Italiako prentxetan ere bai. Bai eta esatea edo adieraztea Gernika erre egin zutela Euskaldunek beraiek. Hori da lehenengo eta gezur nagusia. Baina badira beste asko, besteak beste hori zala Gerra Zibil Espainola bat. Hori etzan, ez gerra, ez zibil ez espainola. Gerra bat baino askoz gehiago izan zen, eta Gernika bombatu zutenen artean, ez dago espainolik adibidez. Frankoren hegazkineriaren 80% alemana edo italiarra zen, ez espainola. Ez zan zibil eta espainola izan. Baita ere noski gezurrik kaltegarriena, nagusiki memoria historikoaz eta hitz egiten da
hildakoen kopuruarena. Hori ja ez da gezur historiografiko bat, zenbat hegazkin, zenbat bomba, nolabait esateko zenbat pilotok hartu zuten parte edo detalle horiek. Baizik eta bizi ziren pertsonei buruz ari gara, bere euren bizitza galdu zutenak, Gernikan. Lukapena nolabait esateko, ez da? Hori zen, bai. Eta kasu honetan ja sartzen gara esparru etikoan. Baditugu dokumentu ugari, non adierazten den 2000 hildakotik gora eragin zuela bonbaketak. Gainera oso heriotza latza, luzea, tamalgarria samatu zutenak, eta hori ukatzea ja ez da arlo historiografikoan geratzen, baizik eta haratago joten da. Gezurrak zabaltzeko baina euskarreak behar dira, kanalak behar dira. Zentzuk izan ziren kanal horiek? Beti ere, edozein diktadura baten bezala, alde batetik propaganda eta bestetik zentsura. Orduan, Frankok agindu zuenean, hori gezurreiteko, frankismoaren medio guztiek, ABC eta beste egunkari guztiek, zabaldu zuten egi alternatiba hori. Eta hortik anetzien mugitu, 40 urtetan. Jendeak orokorrean, kanpoan, estatutik kanpo, ez zuten sinistu. Eta irakurtzen balin badutugu mundu osoan zehar ateratako artikuluak eta prentsa librean, nolabait esateko, ez dute inoiz hitz egin erreketa bati buruz, baizik eta bonbaketari buruz. Baina estatuan bertan bai. Eta kuriosoa bada ere, gezurrak ezberdinak dira. Adibidez, Frankok agindu zuen esatea Euskaldunek edo Asturiasko dinamitarioek eta erre zutela Gernika. Horrek ez zuen zentzurik Alemanian. Alemanian juduen lana izan zen. Orduan, herri bakoitzeko euren doinua edo hartzen du. Gezurrak bizia du eta eragiten da, hazi egiten da eta pasatzen da, ez? Gizaldiz gizaldi. Interesgarria du. 40 urtetan zehar, frankismoak gezur horiek mantendu zituen, egia da baina, badirela markada batzuk, frankismoa bukatu zela, baina gezur horien arrastoak geratzen dira, arrastoak edo eraldaketak, moldaketak. Bai, gezurre landare bat bezala hasten da. Orduan, hasieran negazionismoa zen nagusi, hau da, hemen ez da ezer gertatu, ez da bonbaketarik egon, Nuremberg eta gero, eta, Bigarren Mundu Gerra amaitu eta gero, zenbait piloto alemanek onartu zutenean, eurek beraiek, bombatu zutela Gernika, orduan, hasi izan pixkat erredukzionismo korronte bat. Horrek esan nahi du, Gernikan bombaketa gertatu zala onartzea, baino, nolabait esateko, kantitateak, errealitatea desfiguratuz, kantitateak txikituz eta errealitatea desfiguratuz. Eta hori da duguna gaur egun. Adibidez, Gernikan bombaketa egon zen, baina hildakoak ez ziren izan 2000 gora, izan ziren 126. Ez ziren 62 hegazkin egon Gernikaren gainean, baizik eta 45. Ez ziren bota 46 tona bomba, baizik eta 28 tona bomba, eta bar, eta bar. 30 gezur zerrendatu dituzuzuk, Xabier, pentsatzekoa da, zerrendatu badituzu eta gezurrak identifikatu badituzu, nolabait horien erantzun ere bilatuko zen duela, ez dakite dokumentazio aldetik, bilaketa ikerketa aldetik, lan asko suposatu dioen liburua izan zaizun hau? Bai, egia esan, egia eta gezurra bereizten duena dokumentua da. Guztiok esan ditzakegu eritziak, ez kriterioak. Kriterioa dokumentazioan oinarritutako eritzia da. Hori da egiaruntz hurbiltzen gaituztena, ez? Dokumentu horiek. 10 urtez, 15 urtez, egon gara dokumentuak biltzen mundu zabalean. Eta, ez dakit orain 45 artxibo ezberdinetan egon gara, eta 10.000 dokumentu lortu ditugu dokumentazio zentru guzti hauetan. Orain guzti hau, Gernikako Bake Museoko dokumentazio zentruan dago erregistratua, katalogatua eta irekia. Hortaz, nik bai liburu honetan, zein beste liburu batzuetan erabili ditudan dokumentu guztiak bertan daude. Ikergai eta edo nori irekita, ez? Gernikako bombardaketen inguruko gezurrek nolabait ere, egia alternatiboaren inguran hausnartzeko aukera ere eman dizute, ezta? Bai, noski, hori ez daldatu. Hau da, esan bezala, atrozidade baten ondoren beti dator gezurra. Gaur egun dugu, Kataluniako eredua, adibidez, 850 zauritu eta horretaz ez da ia esera aipatzen estatuko medioetan, ez?
baita ere beste kasu nahiko nabaria eta nabarmendua izan da armas de destrucción masiva delako asuntoa Irakeko lehenengo gerran, da bar. Hortaz, bigarren gerran. Hortaz, eredu eta adibide asko ditu. Ereduak bat edo bi dira. Ematen du gezurra esateko bide ezberdin asko daudela, eta ez da hola. Normalean gezurra hauek ereduak errepikatzen dira kasuz kasu. Lidize eta Gernikako kasuak alderatzen bali baitugu, gezurra tipo edo tipologia oso antzekoa da. Hori ere interesgarria da, alderatzea kasu ezberdinak. Hori da, metodo berdina erabiltzen dela nola baita esateko, ez da? Batean da, Xabier, hau guztia irakurri gura duenak, liburua esan dugu ja dagoeneko argitaratuta dagoela, eta txertoa argitaletxean aurkituko duela, ez da, liburu hau? Bai, txertoak argitaratu du, eta orain, salgai dago elkarren sarean, nola baita esateko, eta niri gustatuko litzaidake liburuak bizirik daude, ez dira egun batez idazten diren testuak eta bertan geratzen direnak, baizik eta bizi bat dute. Seguro nago, hemendikan 3-4 urtetara dokumentazioa askoz gehiago izango dudala, eta seguro gehitu dizakuloa, ez dakit zer esan, 20 gezur gehiago igualez, baina 10 bat gehiago bai. Nik horra aipatu ditudan gezurrak dira dokumentatutakoak, hau da, gezurra direla diot, badugulakoz, dokumentazio hori bermatzeko gezurra dela esateko ez. Hortxe, gezur horiek jakingura dituenak, eta gezur horien ostean dagoen egia jakingura duenak, hortxe liburua. Xabier Irujo, eskerrik asko, benetan geurekin izategatik, eta beste bat arte. Beste bat arte, bai. Mila esker. Gaur esan dizugun azokan milaka bisitari daudela, eta sortzaileak ere asko eta asko. Juan Mari Beltran musikaria da horietako bat, eta berarekin egoteko aukera izan du Amaia Txintxurretak. Laster batean hasiko du Juan Mari Beltran musikariak solasaldia ahotsenean, baina aurretik tartetxo bat hartu du gurekin izateko. Kaixo, Juan Mari? Kaixo, arratsaldeon. Hementxen, eskuartean daukagu soinu tresnak Euskal Herri musikan izeneko lana, komentatzen zenidan aurretik egindako lana berriztuta atera duzula orain, ezta? Bai, lan hau 1984an landu genuen, 85ean argitaratu zen, bi formatotan, LP kaseta formatoan, audioa, eta gero VHS bideoa, ez? Eta, hori agortu zen aspaldi gaina, eta bazegon eskaera bat, lana erabiltzen da, eta, hori, eskaera zegoenez, elkarrek proposatu zigun, elkarrekin atea genezaken berriro hau, eta atera dugu, baina aldaketa batzukin, hau da, adibidez, audio aldetik, garai hartan, argitaratu genuenean, genuen muga bat, 60 minutokoa, eta, orain muga hori nola eta, zabalagoa den, sartu dugu musika gehiago CD-an, eta gero DVD-an, atera dugu alde batetik, garai hartan 84an filmatutakoa guztio, eta aparte, geroago egindako alako gehigarri bat, esplikatzen nola egin genuen garai hartan herri-zerriko lanura. Eta guzti hori, oraingo honetan atera da, azpitituluekin, euskera batuan, gazteleraz, inglesez, frantsesez, katalanez eta gallegoz. Begira ze ondo. Hementxen eskuartan daukagun lan honetan, soinu tresnak uste dut, hitz egingo duzula solasaldi horretan, ze garrantzia duen azken finean kulturak gizarte batean, euskal kulturak, musikak eta soinu tresnak kasu honetan, Euskal Herriko soinu tresnak? Nik uste dut denentzat garbi dagola kulturaren atal importantea dela musika, eta musikari forma eta hotxa ematen dion, neurri handi batean, hotxa ematen diona soinu tresna da, ez? Orduan, ze soinu tresnak erabili izan dira Euskal Herri musikan? 84an genituen protagonista importantenak, bai Albokan, Leon eta Maurizia, bai Dultzinean Aiesta Bediakoa edo Nafarroako Iruñako Gaiteroak, edo bai Txalapartan Goikoetxeatearrak eta bai Zuaznabartarrak. Protagonista guztia haiek parte, horiek agertzen dira hemen beraien musikarekin. Eta, zer esanik ez?
musika bizia da, eta orain egun hauetan entzuten dugu Durango eta Sormena, eta hau da sormenaren muestra handi bat, ez? Nola musikari horiek, orain dela 50 urteko musikari horiek, nolako musika sortzen zuten beraiek, nola hartzen zuten tradiziozko musika hori berea egiten zuten eta berritu ematen zuten, eta hori da nola eredu bat, guk gaur egun zer egin behar dugu, gauza bera. Jasotzen dugun hori gurea egin eta berriztua gurea eman da, berriz ez zabaldu. Primeran, Juan Mari, prest, gertu, solasaldi itxo horretarako? Hautsenan segidan emango duzun solasaldi itxo horretarako? Bai, bueno, jendea animatzen den, inguratzen den, eta sortzen dugun olako solasaldi atseginak gutxinez, eta hortik aparte, zehozer berria eta importante o interesgarria esaten badegu, hobeto. Primeran, mila esker, ez dizugu denbora gehiago itxaronaraziko, Juan Mari, eskerrik asko eta esandako, ahotsenean solasaldi oraintzen, Juan Mari Beltranen eskutik. Irudienera egingo dugu orain ikusentzurezkoen plazara izan ere bertan gaur aurtengo euskal pelikula famatuenetako baten edo arrakastatxoenetako baten inguruko mailingurua handiari buruzko mailingurua izan dute, hainbat islarik hartu dute parte mailinguru horretan eta horietako batzuekin izan da Mireia Bikuña. Euskaraz egindako pelikularik ikusiena da Handia. 90.000 ikusletik gora hurbildu da zinema aretoetara, urriaren 20tik ona. Zein da efektu horren eragina, zeintzuk dira, efektu masibo horren ezaugarri nagusiak gaur irudienean horren gaineko mailingurua egin dute. Maialen, 90.000 ikusleren langa pasadu Handia filmak, zergatik dute arrakasta film batzuek bai, euskarazko batzuk bai eta beste batzuek? Hori galdera hori oso zaila da, nik uste faktore askok eragiten dutela horretan. Kasu honetan, Handiaren kasuan, izan daiteke, Donostiako zinemaldian estreinatu izana, bertan sariak jaso ditu, eta horrek, lehen momentutik ja, nolabait pelikula hori kokatzen du, denon, arreta erakartzen du, eta badakigu zer egin den, eta gero hortik aurrera, pelikularen kalitateak berak, azken batean, ahozagokoak ere eragin handia izan du kasu honetan ikusleak zinemara erakartzeko, beraz, faktore askoren batuketa izan dela esan genezake. Horiek izan daitezke orduan arrazoi batzuk era masiboan guztiok zinemaretoetara joateko. Hori da. Azken batean gaur egun badirudi arrakasta neurri batean horrela neurtzen degula, zenbat ikusle izan dituen pelikula horrek, eta esan dezakegu arrakasta mota hori horrela neurtu dela, eta kasu honetan era masiboan joan garela zinemara hori ikustera. Euskal ikusleok ze eskatzen diegu pelikula bati, ze exigetzen diegu pelikula bati erakargarria izan dadin guretzat? Hori ere zaila da, esatea horrela, ez? Azken batean, bakoitzak badituelako bere irizpideak eta bere gustuak eta bere arrazoiak. Nik bai esango nuke adibidez historiak interesatzen zaizkigula eta atzean zerbait kontatzen duten gertaerak egon daitezela, ezta? Hala ere egin dira komediak eta egin dira bestelako generoetako lanak ere eta maila batean funtzionatu dute. Orduan orokortzea oso zaila iruditzen zait, baina bai historioak egon daitezela agian atzean, pelikulan atzean. Zifrak eta Handiaren atzetik dagoen zifra bun guzti honek badu zerikusirik esan gura dut. Zentzuzkoa da pelikularen kalitatea ikusita? Neri asko gustatu zitzaidan pelikula, nik zinemaldian ikusi nuen eta iruditzen zait kalitatea handiko pelikula dela, mamia badaukala istorio bat atzean, gainera erreala dena, eta oso ondo landuta dagoela, sekulako lan egin dutela teknikoki eta maila guztietan, ez da, orduan egia da gero puzten joaten direla ere, bai, eta neurri batean agian zertxo bait puztu da, ez, hori beti gertatzen da, batez ere Euskal Herri mailan gure pelikulekin, baina badago, ez dakit, oinarria bada ona, orduan, puztu da, baino fundamentu batekin, bai. Zigor, zergatik dute arrakasta euskarazko film batzuek bai eta beste batzuek ez? Ez da errex esaten zergatia jakingo bolute pentsatzet bestera batera egingo lituzketela batzuk, baina nik uste dut baita testuingurak asko egiten du, eta zeinek baitara egiten duen
filmak edo zeinek ekoiztuta dagoen, nolabaiteko arrakasta berba izatea bideratu dezake, eta beste batzuk behar bada, oraindik ezagunak ez diranak, ez dute behar bada nolabaiteko iragarpenak bideratu edo iragarri ez dute hainbeste egin, eta horrek bideratu dezake. Batez ere nik uste dut da izena, zeinek egiten duen eta zein dagoen atzean. Dena dela, zuzendariaren izen horrek edo aktoren izen horrek ez du bermatzen gero pelikula kalitatezkoa izatea edo ez? Ez, baina nik uste baitaren nondikan mugitzen diran filmak baitare bideratzen dute, noski. Ez da berdina filma bat ekoiztea eta zinearetoara zuzenean jutea edo behar bada zinemalditik pasatzea adibidez, eta horrek ematen dion oi hartzunak gero nabarmentzen da batez ere ikusle kopuruan behintzat. Orduan hori izan daiteke edo izan da handiaren abiapuntua Donostiako zinemalditik pasatzea eta gainera sari hori lortu izana. Bai, izan liteke. Halere, sariarena noski azkenean prestigiozko zerbait da, ez? Baina lehengoan adibidez Loreak etzun saririk jaso, baina izan zituen kritikak oso baikorrak izan ziren eta gero sari askotara baita ere izendatua izan zen, ez? Horregatik ez da hainbeste saria jasotzea egiten duela noski, bere dominak nolabait zirrara gehiago edo egiten du, ez? Oi hartzun gehiago dago, baina batez ere zinemaldian ikustea, ez? Eta kritikariek oi hartzun hori bideratzea, ez da hainbeste saria, baizik eta hitz egitea filma horri buruz. Eta Zigor Etxebestek ze iritzi dauka, suposatzen dut pelikula ikusi duzula, eta baduzula iritzi propio bat edo onde guzu? Bai, nik gaina ez da bakarrik filma ikusi dudala, zuzendariak baita ere eta Moriartikoak ezagutzen ditut, eta orduan banekin pixka bat nola zijoan ekoizpena, nola izan zen filmatzea pixka bat, baita ere, eta orduan beste gertutasun batetik ikusten dezu hori, zitzaidan inoiz gertatu horrelakorik lagunek ez egitea filma bat, eta orduan iristen zeanean filmaraia, esan genezake beste era batera hurbiltzen zara, ez? Baina gero esan genezake beste begi objektibo batzuekin edo saiatzen zea ikusten, eta egia esan filma borobila iruditu zitzaidan, hasieratik bukaeraraino, gidoia oso ondo egituratua, eta batez ere nik esango dudana, izango da niri behintzat hunkigarria iruditu zitzaidan istorioa. Banekin pixka bat zeri buruzan, Altzoko handiari buruz azken finean badakigu bete txikitatik ez, nolabait mitifikatzen dugulako, baina oso ondo bideratute historia bat eta naiz eta lokala izan unibertsala bihurtu dute. Eta nik uste dut horrek asko egiten duela niri behintzat pelikulak gustatzen. Zaurkituko duzu eta zure izena idatzita nire bularpeko. Iratxe, seguru Handia filmare ikusi duzulazuk, kontaidazu, ze iritzi daukazu propia zeuk film horren inguru? Nire iritzia filmaren inguruan, ikusle bezalase, oso faktura tekniko ederra daukala, baita ere artistikoa esango nuke, eta horrelako aurrera pausu interesgarri bat eman duela euskal zinebagintzaren munduan. Eta boom hau, Handia filmaren inguruan sortu den booma guztiok zinemaretoetara pelikula ikustera 90.000 ikusletik gora, ez dakit, zeintzuk dira arrakasta horien arrazoi nagusiak edo? Batetik kritika onak jaso ditu, baita ere sariak, eta bestetik oso banaketa eta baita ere ez dakit publizitate kanpaina ona egin dutelako hasieratik, ezta? Eta gero bestaldetik horrelako kondairak Euskal Herrian oso gustokoak direlako baita ere, ezta? Horre faktore importantea izan daiteke. Zergatik dute arrakasta euskarazko pelikula batzuk bai eta beste batzuk ez? Batzuetan aurrekontuarekin lotua egon daiteke. Pelikula batzuk aurrekontu oso handiak izaten dute, beraien banaketa egiterakoan, baita ere aurretik ere produkzio aurrera eramateko, eta gerora baita ere publizitate kanpaina eder bat egiteko, ezta? Horrek markatzen du pelikula baten ibilbidea, nik esango nuke zeharo. Eta gero dator, ahosahoko publizitatea, hau da, ikusleek gure artean egiten duguna. Bai, hori importantea da. Sarri hori da gertatzen dena, ezta?
ikusle kopuru bati edo esparru konkretu batetako ikusle batzuei asko gustatu baldin bazaie eta horiek nolabait edatzen edo oihartzuna ematen baldin badiote pelikula hori, gero horrek efektu bat sortzen du bestelako ikusleen artean eta zinemara gerturatzea provokatzen du nolabait, ez? Baina gero gertatzen da baita ere, nik inguruan antzeman dut, bai, pelikula honek buma izan du guztiokoa zinemaretoetara, baina hainbesteko burbuja handitu da, gero akaso pelikula ikusi, eta ez gara gustora geratzen, edo espero genuena ez dugu ikusi. Bai, gerta daiteke ikusle batzuk horrelako zuk aipatzen duzun dezepzio hori izatea edo kontrakoa, ez? Aldiz kontrakoa gertatzea, ezta? Baina sarritan egia da horrelako iritziak, bai prentsan, bai sare sozialetan, horrelako pelikularen aurreko aurrepentsamendu bat eratzia, ezta? Eta pentsamendu horrek bultzatzea zinera joatea eta gero zuk esaten duzuna gertatzia, ez da, bai. Eskerrik asko. Zuoi. Nola azten nahi dian entzuten diat. Indar guztiekin alaintzen hau gelditzen baina. Ez diat lortzen. Esan dizugu lehen ere, Durangoko azokan gunerik gautxoriena edo behintzat ateak berandoen izten dituena plateruena izaten dela, gauero egoten dira kontzertuak bertan, 10:00 hasita, eta gaur audienz taldea izango da, agertokira igoko dena. Eta soinu probak amaitu ez badituzte, amaitzar izango dituzte, baina gure lankide Amaiarekin egoteko tartetxo bat hartu dute, ezta Amaia? Halaxe da, Txomin, oraindik soinu frogan murgilduta daude audienz taldeko kideak gaur gaueko 10:00 ahotsenean zuzeneko hori eskaintzeko. Gaizka taldekirakin gaude, Gaizka prest, zeuen azken diskoa Isla izeneko disko hori gaur hemen plateruan aurkezteko? Gogo askorekin, ikusten duzu moduan hemen gauze soinu frogak bukatzen, instrumento pilo badeko guz hemen gainean, eta Isla diskoak ja badeko rekorrido txiki bat, jo izan dugu Gernikan, Bilbon, Bartzelonan ere izan gara, pasan astean Gasteizen, eta gaur esenatoki poletonetan, plaza eta egun berezienetan Durangoko azokaren programazioen barruen, gogo handizeka segiz esan. Uste dut gainera kontzertu berezia eskainiko duzuela, izan ere zeuek boskote formatua daramazue, baina gaurkoan 7 lagun egongo zarete hemen hotza gainean. Hori da, azken finean Kuban egin dugun diskoan, bauki dugu Kubako goi mailako musikarien laguntza, eta orduan etorri gara disko batekin, guk boskote moduan zuzenean defenditzeko apur bat saia dana, ez da orduan gaurko egunien 7 izango gara, eta besti batzutan lagunduko dozku trompetara Iban Urizar, igual ezagutuko dozua Morante moduen, eta baita ere Dana de Capricho bikoteko abeslarizea, así que momentu batzutan hemen, espero dut kriston mamboa sortzi eta giro latino eta karibetarrakaz gozatzeko aukera aukitie. Seguru baiet, esan duzu Kuban grabatu duzuela diskoa, okerrez baldu manago Silvio Rodríguezen estudioan izan zarete, ez da? Bai, alanda, apirilean joan ginen eta estudio hau da Silvio Rodríguezek Kubako gobernuari proposatu eutzon olako ekimen bat. Eta, estudioa benetan olako instalazio oso handizek diez, eta estatu batuetako estudio handizek non dauen estudioa eta estudio be, oso esperientzi politxe euki dugu, lekuen aldetik, geuretza ganera lehengo aldiz da Kubara goazena, así que esperientzia musikal baton izatiez aparte, esperientzi vital oso on bat izen da. Eta okerrez balmanago, Kubatik ere gaurkoan etorriko dira ona plateruenara zuen kontzertuaz gozatzera baten batzuk. Neuk ez nekien, baina Kubatik badator norbait, hombre, gure abeslaria kubatarra da, baina igual entzulegoaren artean Kubako jentea badau, bikain. Txoritxo batek uste dut esan didala zerbait. Gaurko orduan prest, pentsatzen dut gaurkoa berezia izango dela, Durangoko azokaren baitan hemen plateruenan kontzertu gutxi batzuk eskaintzen dira eta horietako bat zeuena izatea. Guretzat oso berezia, gogo handieken gauz, Durangoko azokan ja pasatu dute segun batzuk, asteartean montatzen egon ginen bideutzeko estanda, gogoratuko do baita ere bideutzeko estandean aurkituko dozuela audienzen Isla diska, eta baita ere bideutzek erreferentzi berri bateko oso interesgarria dela Miraiak, eta baita ere bideutzen estanetik pasatu eta erreferentzi horiek nik uste direla oso garrantzitsuak, politak etxera eramateko, bideutzen 10. urte horrena ospatzen gabiz, eta ospakizun horretan jentiek parte hartzen daben. Primeran, gonbidapen hori ere bai eginda, Gaizka, gonbidatuko diegu ikusentzulei gaur 10:00 hemen plateruenan audienz taldeak guztia ematera etorriko dela. Mila esker Gaizka eta sorterik onena. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri, animatzen zarien danoko natorten gau gabaz. Animeu.
Ba, ikusleok hemen txamaituko dugu gaurko saioa, gaurkoare eginda, azokari, aurtengo azokari, bi egun besterik itzaizkio geratzen, biharkoa eta etzikoa, beraz, ez bazarete etorri oraindik ere, gerturatu penaz geratuko zarete eta bestela gu bihar goizan itzuliko gara, 11:00 Miren Arregi lankideak zuzenduko duen, azokan gaur saioaren goizeko edizioarekin, eta gaur agur esateko, egunak emandakoa jasotzen duen, bide honekin esango dizugu agur. Bihar arte, ondo izan.